Mikel Goñi. Hau ere ikusgarria izan da. Zertzen hau. Kontuz botea. Zezega gau ere jaso. Goñiren txapa gaineko ikaragarria. Hori bai txapa gainekoa. Sartu zaio, bultzaka eta txarra pelota oso. Jaso nola eta zirrega Ikeragarria. Eta lasak ezin, nahikoa egin du baina ezin. Pena izan de, bakarrik. Lasa sartu pelota eta ez sartzea nahi honin. A ber, botean nun ikusun, gutxi gora bazekit. Baina 8 terdi ino. Sotamano ikaragarria Mikelek. Ikustekoak hau. Eta errebotera. Ikustekoak. Mikelen pilotakada handia, Mikel Goñirena. Eta ikusleen horrua, pilota jotzen duen bakoitzean. Denak adi. Eta merezi zuen bai, adi egotea. Bukaera zoragarria izan delako. Ikeragarria izan de, baina lan hain da. Mikel Goñi. Txapa gainean ondo, oso ondo. Ordu berriro ere aukerakoa, berriro ere barrura tanto. Eta 13. Sake luzea. Behatzi territik eraman lasak. Hau bai. Tanto bikaina hau. Ikeragarrizko tanto egin Mikelek. Orain bai. Mikel Goñi katzera. Ezkerka da bikaina. Ezkerrez jarri kantxa erdin, etzekit eskubie pikatu oze pasa zaion. Baina gozatuz ezkerrarekin ere. Paso lasak. Eta tanto bikaina Goñirentzat. Azkenean ere pilota eskutatuz. Joko bandeja da Imarrek. Ondo. Berriz ere bikaina. Partiduko tantoa. Ongi Ruben, haze pilota atera duen. Goñi. Hor lauan harrapatu du. Erreboteko zulotik Rubenek. Eraman. Hormabikoa, Doktorea benetan, haze tanto egin duen. Landutako tantoa, serio bai de pelotan gaurro. Sartu egin zaio lasari, gainean da. Deja da tiratu, beste horren beste Mikelek. Rubenek harrapatu, gantxoa bertara. Ederra izan da, etzen erresa hori gelditzea. Aurretik asmoatu. Eta geho gauze zailen haindik. Aitor Zubietak hemen atzetik baztertutako pilotari osongi utzi dio, Kapellanek bildu, Mikel Goñi. Ara zer egin duen Mikelek. Jokotik, ez da oso aurretik ere, Eraman Zubietak. Hormabiko latza. Latza benetan. Estilo zaharrekoa baina, Loide zaharrekoa. Goñiren ezkerzea zoragarria, jaso Kapellanek. Joko handeja da, Aitorrek harrapatu eta ireki zabalean zaila eta ikaragarria. Eta ez azkeneko pilotak dago bakarrik. Jaso Fernando Goñik. Ezkerzear zoragarria Mikel Goñirena. Ze indarre eman dio eta nola gurutzatu. Atzera, ikaragarria eman dio. Remonteko pelota bezala, ala de eraman. Eraman ala ere, Fernando. Eta hau, zoragarria, ze tanto egin du Mikelek. Zabalean, bote handia egin du pilotak eta eraman Kapellanek. Hori eramaten ikusten. Bigarren dejada, asko zobea izan da. Azpitik askoz azkarrago egina, Aitorren korori ezertarako astirik ez dioena. Ezin izan du, Aitorrek jaso, ozta.
Gero Mikelek zer nahi egiteko aukera eta ez du barkatu. Erki, oso. Amairu eta amaika, urrengo tantoa ere jokoan da, Mikel Kapellan erasoan, eta Mikel Goñik zer egin du oraingoan. Jokora Kapellanak baina gaizki. Eta orain elkororentzat komeriak. Goñi. Haze errematea eskaini digun Oronostarra. Ordu aukera atzea. Aitorrak jaso ordea. Goñi. Eta txokoan egin du endezara, berriz ere oso zehatza, ezin neurtuagoa. Galarza ez du bat ere aprobetxatu, Mikelek ongi jarria sartu eta ederki atzeratu du, baztertuz gainera, jaso Xabier Galarza, ongi Mikel, ezkerzearra, eraman agore. Beste ezkerzear bat, hau zoragarria, hau bai. Hau aparta. Eskuinkada bikaina, gutxigatik ez da kanpora joan. Jaso zeharrak, hortxe du aukerako pilota Oronostarra jetxi. Ondo zeharra, pilota eskatuz, orain txokora eta orain bai, tantua Mikel Goñirentzat, zoramen armailetan jende azutik. Eraman zeharrak. Haze tantoa. Orain bikain gurutzatu du Mikel Goñik, ezkerrez. Eta Nagore aurreko kuadroetan gaindituz, ez du pilotari ikusi egin. Mikel, ondo moztuz. Orain txokora eta asmatu du bai, asmatu du orain honetan. Pilota goxo bikain utzi du txokoan. Sake motza, jaso zeharrak, aukerako pilota Goñirentzat eta txokora, bikain. Amaitu du partidua Mikel Goñik, 22-11, eta gainera ondo jokatuz, itxura bikaina emanez, eta txaloak bi urdinentzat. Eskuinez, ondo gozatuz. Jaso Arrastik, iritsi egin da pilota hori, orain Zabalera eta tanto. Ederki, Mikel Goñez usten harrapatu du Julian Retegi. Ezkergantxoa sartu duen orain Mikel Goñik. Retegi laugarren kuadrotik. Boleaz Mikel Goñi. Biak ere burukan aurreko kuadroetan diparetak ez da iritsiko. Julian Retegi. Eta orain ere protagonista Mikel Goñi. Sake motza gurutzatua. Jaso Arrastik. Pilota gurutzatu duen orain, Oronosko aurrelariak. Hori ez da eramaterik. Sakeak. Anda Mikel, berriro ere eskerrez hartzeko modukoa. Ederra! Hau bikaina, partiduko tantoa. Lan hobea du. Atzera, Mikel Goñik. Ordu aukerakoa. Luze Geraman, hor bukatu beharko luke tantoa. Ez dio nahi adinakoa eman. Eta berriz ere gainen eta tanto. Oai montatu Toleroa. Ederra pilota da Mikel Goñik. Aurreneko eskubika da, partidu emate una, Beste bat da una. Zabalera eta tanto. Arriskatuz, baina tantoa ederki dutatu. Mikelen zakea. Tostaren bila. Gainean. Baina hau gaizkoagoa da. Hori eramaterik ez. Eta herri bilida Mikel, Gara argi zebilek. Pelota arriskutu izan, txapaina Julienak eta denatan argi, oso argi bilek.
ireki Goñik, jaso Gonzalezek, Mikel Goñi. Txapa gaineko bikaina. Lastima partidua orain ez astea, Josean. Ondo, Oskar. Joshua luza egin, azze pilota eraman duen eta azze tantoa Mikel Goñirena. Atzera Oronostarrak. Ederra, hau bai. Gaur egin duen gauzarik goberena. Gauterditik eskuinka da. Bikaina. Lasak eraman. Berriz ere oso atzera. Hemen dator Lasa, baina errebotera. Haze bizartako. Engainatik gainea, Eskuinka da Latza berriz ere. Zazpiterdian bote. Botibo Leo, jaso Lasak. Aixe gainera. Txoko handeja da zoragarria. Haze tanto amaiera. Eraman Aimarrek. Goñi. Txoko handeja da eta tanto. Zer esan. Pilota zaleak hainbat eta hainbat zutik ikusita, zer esan behar duzu. Pelota jatebe burukin konfiantza hartzeik, pixkana eta hoi hartu behar ezeo. Eta orain azte gantxua Mikel Goñiren. Goñi. Noraino Mikel. Bai, hau bai. Beira, noraino. Erreboteraino eta tanto. Etxanizek. Gantxoa. Hankazpiti jaso Goñik. Azkenean itxututa eskuin bolea hori. Txaba bera joan zaio. Atzera Goñik. Jaso Zezeagak. Atzera Goñik. Eta hau errebotean da. Zezeagak ez du deus egiteko modurik izan. Goñik atera, jaso Zezeagak. Goñi. Ederki. Aurtengo udan erakutsi duen txispa hori gaur ez diogu oraindik ikusi. Orain bai. Ederra. Zer izan da hau. Sake ikaragarria, bai errestoa ere. Aztertu egin zaia Mikeli, baina azte tanto ikusi dugu. Laburra bezain ederra. Txoko handeja da ederra, eraman Eugik. Ormabiak eta tanto. Ederra. Oso ondo Mikel, Oso partidu serio egiten nahi dut. Eugik txokoan deza da, ongi Mikel defentsan ere, berriz ere txokoan Eugik horreztu asmatu. Eta Mikel Goñik galanta sartu dira. Goñik orain bien artean sartu, aukera hile sartzeko, Lotore sartu du gantza zabalean, bi eta utzi da orain kasi da jendea piztutzen, Goñik egin duen erakustaldiarekin. Airez, Mikel Goñik kanto zoragarria, laugarrena, bi gantxo egin eta bi kanto zoragarri lortu ditu Ezker Airez. Ez du zeregik Mikel Goñi atzeran jotzen hasten denean, biak egin ditu orain Mikel Goñik eta hori tantoa sartu dion Patxi Oigiri aurrean. Asko arriska duta baino, tanto ikeragarri egin dut. Gaur atzea berriz frontoia bete indek. Patxi Oigiri, Azte tanto atzea berriz.
Arazer egin dion, Patxi bilaia sartu dio tanto atxokoan, baina garaiz iritsi eta ezkerrarekin berak sartu dio gero biparetakoa. Goñi. Ederki goztu du eta ederki goztu du. Ondo Eugi. Txapa gainekoa Mikelek, dejada Eugik. Ordu aukera Goiztarrak, Zabalean eta tanto. Eta Mikel Goñi ere txaloa jodizkio Patxiri. Erreztasun harrigarriarekin. Eta Aitorrek zer nolako pilota eraman duen, bai, harrigarria. Eta baita Mikelen tanto ere. Dotorea benetan, Ormabiko efeta hundiarekin. Haze bi tanto egin dituen. Mikel, gantxoa ez du gurutzatu. Hau bai, hau zoragarria izan da. Atzera Oromoztarrak. Leku ebazin, baina aurreak gaindik. Oso atzera. Eta errebote garbia. 14 eta 15. Atzera Mikelek oso atzera. Eta tanto. Lehen biziko aldiz aurretik dira. 17-16. Deja da Mikelek. Asoubik. Ederra. 20 eta 17. Deja da urrutitik. Atzera Goñik. Eraman Aitorrek. Goñi. Eta bukatu da partidua. Bukatu da partidua. 22 eta 19 eta partidu gogoan garria. Alaixo izan dek, ikeragarri izan dek, bai. Hasieran eta hau ikeragarri edek, behin ez zara iritzen olako bazi dut haituten frontoien partidu gauta. Aztertu intzio zezegeri, baina eraman. Deja da Mikelek, jaso Patxik. Ederra izan da, asko arriskatuta, baina tanto zoragarria. Atzera, Haze pilota eraman duen Zezeagak. Hankak airean zituela. Eugik jaso. Ederra. Haze tanto izan da, hau bai, pelota ondo mugikirik. Eta atzenen asko arriskatu duen goen ondare tanto dotorea, mez izin goen ondare arriskatzea. Atzera Goñi. Iritsi eginda. Ederra izan da. Benetan dotorea izan da. Baina pelota ya laxi joaten, velozi ikera garrien da gurutza duta. Goñi. Zabalean jakua ederki. 13 eta 4. Zer nolako gauzak egiten ari da. Beste gantxo bat, bikaina hau ere. Exibizioa maten ari dek, ikera Sekulako exibizioa, hau da erakustaldi hau. Ñakua, Aso Eugik. Hatze zarta manduena. Ez zegoen urruti Eugi, baina pasa egin dut pilota honek ere. Atzera Goñik. Euxider. Ederra izan da horetan. Emiretzi eta bederatzi. Gaur gantxo ere, ez zine eta manekatzen ari dut. Ikera garri ditzen ere. Nik ikusioten partidu kompleto honetakoa bai. Merezi luke tanto ikuskarri bat egin bukatzea. Azez hartakoa eman dion ezkerrez. Goñi. Zabalean Ñakua. Eraman Eugik. Orain atzera. Eta tanto. Garra izan dek tanto hau. Nola pelota mugitu duen. Hiru tornoetatik bina irabazi dituzte. Aitorrek eta Elkorok. 2 eta 1 aurretik dira orain. Goñi eta Lasa eta Mikel Goñik haze zartakoa eman dion pilotari. Atzera.
Ondo Aitor Boleaz. Ikaragarria Mikel Goñiren ezkerkarai. Mikelen aukera atzera. Buruz gain eta errebotera. Erra. Ze zartako eman dion Mikelek. Aukerako hau eman. Ikeragarri eman zido. Goñi. Ezker zeharra, bizi-bizia, jaso eugik. Pasatzen saiatu da orain, jaso Aitorrek Sotamano. Eta orain gantxo zoragarria. Erra Mikel. Zabalera. Jaso Goñik. Orain oso atzera. Mikel bera ator. Eta bosteter dira. Errestasune. Eta bosteter dira. Patxiren Sotamanoa, gaizki jotakoa. Eta azkenean, Goñik berak bukatu gainera. 16 eta 8 eta Mikel oso ondo. Ez da eraman, txokoan Mikelek, jaso eugik. Mikel, orain Zabalean deja da ederra. Gainera, azken boladan dena irteten ari zaio. Inspirazio ikera. Unai apezpegiak partidari eusten badio. Aurrean da, gizuen ordu baina. Baina azte gantxo eskeni digun, Goñi bigarrenak, ederra. Atzera bai. Azte hotxa atera dio, Eskuen ere ikaragarrizko hotxa atera dio, ederra izan da oso. Txokoan Mikelek, eraman titinek, azte pilotak eraman dituen. Eta gero Mikelek, oso. Zabalean utzi, horrelakoak askotan egin nahi izaten ditu, baina ez ezkio asko irteten egun doktore. Barriola entzat aukera, atzera Abelek. Matea, pasatzea jundek. Util. Eta Abelen pelotak atikaine, antxe. Mikel Goñik egin duen lehen da bizikoa. Ederra. Zoragarria. Ederra, baina gehiago ikeragarri, Zoragarria. Titinek eraman hori ere, txokoan deja da eta azkenean bai. Hogeita margalduko ditu, horrelako beste bat egiterako. Bado ahora no estarra. Ezker gantxo bikaina orain. Aurrelari naparrak. Titinek ikusi ere ez du egin. Pilota hori. Indarra mandion. Ikeragarri, indarra man bakarrik ez. Ikeragarrizko indarra zein, baina gurutzatu edala xindik. Mikel Goñi dagoaren kuadrotik, pilota txokora. Jaso Titinek berriro txokoan utzi du, ederki engainatu du. Aurrelari Arriaxarra. Goñi ezat aukera. Sotamano zazte pilotaka da, gainetik. Pasadu Jose Mari Zezeaga. Mikel Goñi. Jaso Titinek. Biak ere aurreko kuadroetan lehia bizian, txokoan oso. Eta hori eman dion amaiera azken tanto honi. Eta ez dakit bai jokaldi horretan, Titinek ez ote duen. Eskuin, txorkatilean min hartu. Erasora berriro Mikel Goñi ezin tanto amaituz. Haze pelota. Eta haze defentsa. Erakutsi duten gorriek azkenean tantoa Mikel Goñirentzat. Emozioz beteriko tanto azpairik gabe eta jendea hor ikusten duzu ez zutik. Gozatzen, ez da garritzekoa, tanto ikusgarri ikustu da, txikuta. Bi aurrelarik ikuskizun emanez. Orain ondo, ez defensan bakarrik baita erasoan ere Mikel Goñi. Pilota zaila jaso.
Eta gero amaitu. Txokoan Mikelek, ireki Titinek, erki moztutakoa, eman egin baitio. Pasa intziok. Sakea da, sake ikaragarria eta nola jaso duen Bernak. Mikel Goñi oso atzera, eta hori buru gainetik pasatuko zaie. Hor eserita duen pilota zale, gehienak mutiko den eskatikoak. Txoko handeja da zoragarria. Haze tantoa jokatu duen Mikelek. Ederra ezkerka da, Titinek jaso nola bait. Bote okerra egin dio Mikeli, jaso Titinek. Ederra! Zoragarria. Eskura etorri zaio, ikusi du Titin bere lekutik kanpora zegoela. Eta zainen ederki bukatu duen. Aurreko ezkerka da, bai, Mikel izan dut. Baita. Beste bat, hanketara baina jaso Titinek. Hau zoragarria. Ikustekoa. Ikustekoa. Ormabiak oso ondo. Oso ondo. 19-10. Txokoan luze utzi du Mikel Goñik eraman Titinek. Eta guain frontixek launduta, da haze pelota eraman duna. Rai gatzea. Ze bit pelota gaman izkin hau ez. Bikainora Mikel Goñi aurrean. Oaingo tantoa eman ez, tanto ona izan de gaurgo pelota gare frontixen humedadek launduta ikeragarri izan de 8 kuadron jo behar izan de boleaz raik. Sotamano, zaz eskorka da. Zazpitik aire zeraman. Imazek orain Zabalera. Jaso Titinek txokora. Eta tanto benetan ederra bikaina. Eta jendea zutik armailutan. Erotzen, tanto hau ikeragarri izan dut, Iparetak, iritsegin da Mikel Goñi. Haze pelota eraman duen Titinek. Haze defentsa, eta hau ezin eraman azken pilota hau. 17-10, orain ere protagonista Mikel Goñi. Haze tanto izan da nagoen. Ze velozia eman duen pelotai. Orain ezkerrantzoa, eraman Titinek. Atzera. Eta hori ezin, bikainari da Mikel Goñi haze partidua. Gaurko hau, oronazko aurrelariarena. Mikel Goñirentzat. Orain Zabalera, iritsegin da Titin. Txokora, eta tanto. Bikain amaitu du gaurko partidua Mikel Goñik. Txalo zaparra da. Izugarria oronazko aurrelariarentzat. Eta merezitakoa bikain amaitu da gaurko honetan Mikel Goñi hasieratik partido amaitu arte. Mikel Goñiren sakea. Titinek golea zerantzun. Aztertu nintzaio gero. Erra. Titin, ireki berriz ere, Mikelek jaso airez. Titinek Zabalera berriz, txokoan utzi Mikelek, atzera Titinek. Hau da tantoa. Zabalean erra. Ikeragarri izan dut, Ikaragarria izan da. Zoragarria. Ederra. Jakua, txokoan oso bizia, indartsua, txaparen gainean, ederra, hori utzen eramaterik berbertan egonezik. Beste aukera bat, berriz ere Zabalera, jaso Titinek. Orain ezkerrez, Ormabikoa zertzen hau. Ikeragarri izan dut antzera. Zertzen hau. Txoko handeja da ederra, jaso Titinek. Zabalean orain ederra buen Mikel. Ederra buen hori. Eta jendearen txalozaparra da. 21 eta 17. Mikelek moztu, ez da gaizki. Txokoan ederki. Zeinen ongi engainatu duen orain. Augusto. 3 eta 12. Jaso Titinek. Erraz. Hori ez. Hau zoragarria izan da.
aurrekoa bezain indartsua, baina hobeto gurutzatua. Goñik atera du, Jasorraik. Zer izan da? Ikustekoa izan da. Ikustekoa. Titinek arroegi utzi du txokoan, txapagainekoa Mikelek. Txokoan deja da eta tanto. Azkenean berak egin du gainera tantoa. Oso ondo, haze tantoa jokatu dena baina, Ia Mikel. Bien tartera moztu, paso Titinek. Ederra, ederra. Mundiala Mikel, haze tantoa ikusi dugun. Ikaragarria Jaso lasa. Moztu bikain, ederra. Arra tantoa. Erra. Ez da txarra. Txarra eraman behar zuenaren zaz, baina Jaso Bernak ederra. Tanto zoragarria izan da hau ere. Zoragarria. Eraman Titinek, Goñi. Zoragarria. Haze tantoa induna. Erasoan ikaragarrizko erakostaldia egiten ari da. Txoko handeja da. Lehen bizikoan eraman du Titinek, ala dio behintzat epaileak, hori ez. Hogeina. Goñi bigarrenak, 17 eta 20. Eta oraindik ez da partidua bukatu. Titinek boleaz Jaso. Txokoan beste dejada bat, zoragarria. Ezkertzear bikaina Jaso Titinek. Txapagaineko ederra eta tanto. Ederra, ederra. Haze tantoa induna. Jendea zutituta duela. Atera du Mikel Goñik, azken sakea. Hau ezin izan du hartu. Titinek, Bernak Jaso. Ormadiko ikuskarria eta tanto. Nola bukatu du partidua, Josean? Harrigarri izan dut, Atzera Goñik. Zazpian da kapellan. Polea zeren man egiten dio. Hau gurutzatu egin dio. Alar eskubiz kapellan. Mozo. Zora. Hau berea du. Hau dejada mota hau berea du. Partio guztieta egiten du. Pinak abintzat eta... Ikarizko klasi dauka. Botez. Gustu ailegatu da. Biparetak. Hanko. Zedu erasoan hasteko aukera. Dejada, biparetak. Arrapatu kapelanek. Nahiko lan badu Goñik. Eraman gainera non jarri duen pilota. Polea kapelanek. Dejada berriz ere. Kapelanek atzera. Eta zoragarria. Haze tantua egin duen. Gaiztoa da. Eraman Agirre. Horma biak eta tanto. Gerotzen ari zela ere antzeman diogu Mikeli gaur aukera etorri ordoko horma bikorako joera izango zuela. Aurretik, ari du, Josen, gaizkien. Ezkerrez ondo aide pelotan, osatzen, baina oain txe bezala ez harta eman dion, baina eskubiz ez dit ikusten, golpei pareo, ezin gozatuz ikusten. Tanto. Asko arreskatu eta etzen pilota proposa ere jokaldi hori egiteko. Bote handia egin diolako pilotak. Ea zer gertatzen den hirugarren tantonetan. Hau gurutzatua, eskuiniz erantzun dio belokik. Mikel Goñi. Dejada eta tanto. Etzara iruditzen partidu azkarra izango denik. Luzea izango denik. Eta orain, ja, agintzera pasatu da. Txokoan dejada, tanto zoragarria jokatu Mikelek. Goi mailako tantoa jokatu du Mikelek. Airez jarri da Mikel, gantxoa. Jaso Rubenek. Bolea zabalean. Eraman. Rubenek eta Mikelek azkenean tantoa. Gustora Mikel bera, besoak
Jaso eta pilotazaleak lehendik ere nahiko sututa dauzkan agoraindik gehiago sutzen. Ezkerra irez Mikel, bikain benetan. Orain eskuin Sotamano Ormabikoa eta tanto. Dena irteten ari zaio. Sotamano Mikel. Sotamano Beloki. Sotamano Mikel. Airez Beloki. Ordo aukera Goñik. Ikaragarri eman dio, buruz gain eta errebotera. Hiru Sotamano izan dira, bata bestearen atzetik, azkenengoa bikaina Mikelena. Airez Sotamano Mikel. Erki jo du. Ordu aukera, atzera bikain. Rubenek eraman ala ere, Mikel, goitik dira Erki. Zesan behar dugu. Erdiko sakea, eraman Belokik. Deja da gainean eta tanto. Berriz ere bai, Jaso Gonzaleza. Urruti dator eta buruz gain pasatu eta tanto. Eta Mikel Goñi zentrauta aurreko tantotan oso ondo ikusten dite, Atzera Goñik, bikain. Eta Sebastian Minez. Zazpi terditik bolea Jaso Gonzalezek. Hori ere bai. Atzera Goñik. Hori ez da iritsi. 19 eta 4 eta ia Sebastian eskua ere txikituta daukala ari da. Dejada urrutitik. González iritsi eta beste dejada bat. Goñik atzera eta errebote ikaragarri batekin bukatu da partidua. Mikel Goñi on bat ikusi du. Oso itxure hona mandio, oso zentrauta. Lanea torriek, ia dejadaik ez dikin, eta asko gozatu di pelota bizkukin, urrutik jarri pelota, eta oso serio jokatu dik. Gildu oinatzek, Ormabikoa, benetan dotorea. Benetan dotorea, Txokoa berriz ere ez du asmatu, Zabalera Mikelek, eraman Mikoetxeak, erki bukatu du. Sakea da. Sake zitxala, baino, Eraman bai, eta barruan. bai. Erki. Laburra eta gaiztoa, Jaso Asierrek. Hau ez da asko zobea. Oso ondo Asier. Beste bat, hori ere Jaso. Ormabiak, hori ez zegoen eramaterik. Arra, tanto arra. Ezko behar bezala jo. Eta Mikelek zora garri ireki du. Primerako ezkerka da. Bukatu dintzat ongi egin du. Zer pelota da. Ezkerka da bikaina. Ordu aukera, ongi jartzen bada. Oso ondo iten nahi de. Hiruarren ahola bukatzen da. Oso ondo iten nahi de goi. Kain. Ematen, bai. Ongi, ordu aukera. Erra, ongi dokatzen nahi dugu, Oso ondo. Esainek, barruan, urrundik deja da, rapatu Esainek. Gero irriste egin du Esainek, baina alere, bestela ere ez zuen hor, ezkerra egiteko aukerarik, ezkerra irez,
Txokoan luzez zoragarri jo du Mikelek. Eta orain goretan gauza zaila egiten hasi. Eta goizalea gerotuta. Eraman hola bite zaila. Ormabikoa. Jaso eta dejada esaiek eta Mikelek beste bat. Hori ere justu izan da txaparen gainean, baina dena irteten nahi zailo. Dena. Finaletan besterik ez da entzuten alakorik. Atera du. Eta bukatu da. 22 eta 6. Eta Josean urte asko pasatu ditut. Orain urrengoa irabazi zuenetik, baina gaur irabazi eta jende azutik. Bai, erakustalde handi indik, dena atea zaiok, eta behartuta eta nekatuta inditunen epokaldik, dena ondo atea zaiok eta erakustaldi handi indik, eta gaurre galdera hoxe egentzio handik eneburoi, olako doaiak eta olako posturek, olako jokue eukita gehiago ez aprobetxatzea,